Telebistako arrautzaleok berriro ere zuzenean ari gatzaizkizue Koruñatik, Riazortik gain zuzen ere, Hortzango senadian gara, gaur ondartzarako eta giro paregabea hemen ikusi besterik ez dago, zenbat eta zenbat jende dagoen, arratsalde pasa ikusmiran, eta iruditan ikusten ditugun estropalariei begira, protagonistei begira ere bai, bandera Zidade eta Koruña jokoan, Euskotren Ligan, Oriok jodu, lehenbiziko kolpea, ea orain Euskolabel Ligan zer gertatzen den, horra, lehenbiziko txandan, hariko diren laguntziak, Santurtzi, Lekitxarra, Ares eta Ondarroa, bigarrengoan berriz, Kaiku, Getaria, Kabo eta Zierbena eta hirugarren txandan, Oliarren txandan, lehenbiziko aletik. Urdaibai, bigarrenetik, Donostiarra, hirugarrenetik, Hondarribia eta laugarrenetik, Orio. Beraz, hasten, lehenbizi, selkapenaren beko alderdian dauden, Laurak iruditan, selkapena Donostiarra dugu lider 23 punturekin eta garaipen, batekin Oriok ere garaipen batu, bigarren lekuan da, 21 punturekin, Hondarribia hirugarren lekuan 21 batekin. Eta gero, Urdaibai, Getaria, Zierbena, 7. lekuan Kaiku, 8. Kabo, Santurtzi, Lekitxarra, eta azkeneko bi postutan, Ares eta Ondarroa launa punturekin. Ikusi dugu, itsasgorari eta itsasberari dagokion grafikoa ere bai. Itsasgora, ordu bat eta 6 minutuan, izan da, itsasbera, hemendik gutxira, izango dugu, 40 minutu ingurura izango dugu, lur, 7 eta 10 minutuan, ura behera doa, koefizientea, ez da ondia 76koa, baina urrengo astean ilargi betea izango dugu, eta, bueno, nola baitere aste honetan, korronteek eta mareak indarra hartuko du. Horra, Lekitxarrak ikusi ditugu, lur, azkeneko 10koa jotzen, eta, beno, eskatu nahi nizuke. Beroketaren azkeneko parte hau, horrela bukatzen da normalean, beroketak ordu bete inguruko iraupena izaten du, eta bukatzeko normalean, edo irteraren bat, edo 10koren bat, edo serie biziren bat. Bai, hori da, ez da izeten ona, egoti denpora asko geldi irteran ipina horretik, eta, bueno, aparte, barrundar duzun tentzinuk eta dana soltateko, ondo goten da, irtera potente batein, edo 10ko beste fuerte batein, eta, bueno, ja dana konzentrau eta irterarako pres jartzeko. Lehen haizearen datua esan dizuegu, 8 kilometro orduko batazbestekoa Euskotren Ligako txandan, eta esango nuke, haizea bere horretan dela, baina itsasberarekin batera, ez dakit, lur hori barren, eta konformez pasaude, nola ba, esan, lasai, olatu geixiago edo, olatua ezote den arroago edo gehiago markatzen ari itsasberarekin batera. Batez ere, hemen, gu gauden, 0 kaleko inguru honetan. Bai, emoten da, baietxe, ez, hemen ikusten dena da itsasberan ondo gitxiago deu, eta olatuk gehiago markaten du beran lepu. Baina, bueno, haizin kontue ez dakiz esan, hemen barrun banderak nahiko geldi dauz, baina kanpun emoten da, haizetxun dino markaten da, bera. Bueno, ikusiko, Euskotren Ligako txandan nahikoa ikusi dugu, Horrez dut izango muturrak ez da gutxiagorik ere, muturreko itxaso eta izan denik, baina aurrekalariak eta, arazotxoekin bai, eta bakarren bat baino gehiago ikusi dut, palkagirorik ez, baina pestainak eta jarrita bai. Bai, hori gonaz fikaten oinez, batzuk gehiena pestainak indoiez, eta bitxu, oin komentu zula, honek estroparen bai dekona da, kanpoko ziabogatan salto asko moten da, eta askotan arazu izaten da, arrapa bezkero traineru salton baten moten, ziabogatan arazo nabarmenak egoten di. Ez da emoten olako arazo handirik egongo banik. Ikusiko urrengo txandatan zelan duien. Ziaboga ipatu duzu eta pasaden urtean, hain zuzen ere, Hondarribiak, larun batean denborarik honen egin, eta kanpoko ziabogan igandean arraun motza, puskatu egin zuen, alegia, horrelako olatu bailara batean, arrauna krak egin zion, eta, esan genezake, banderaren zati handi bat hor galdu zuela. Bestetik, Getariako esperantza, ontzia atzo hauek izan zuten, arazoa, Koruña aliatu, baino 12 kilometro lehenago, atoiaren, remolkearen, rodamenduetako bat, puskatu, Tolosaldeari eskatu zieten, atoia eta ontzia
eta materiala ekarri izan zuten, ona entrenamentua egiteko garaia baino lehen, osatu ahal izan zuten, eta, bueno, zer esango dugu, getariarrak, atzo Xabier Goikoetxea, presidentea eta abar, bueno, urduri ibilizela zeharo, eta bestea beste, hor ikusi genuen, inguruan, Arraun Elkartearen inguruan dabiltzan bolondresek eta abarrek zenbaterainoko lana egiten duten, eta tarteka zetratu hartzen dituzten, Lur. Bai, ez da erreza, ez? Ekipo guzti bat mobiduti handik Euskal Herritik ona, gainera getariarrak ez, aurten Ibon Barri, nervioso puntuk ez, Galizira etortzeko, eta gainera horako gauzo bat pasatie, zesanik ez, nervioso egoteko motibo guztik. Eta bai, bueno, konpondu bazan ondo, baina beti geratzen da kosko hori ez, egual entrenamentura heldu ez, edo ezer pasa, baina lagundu batze, bazkertzeko da. Eta gu hemen Lur eta Bio kontutan ari ginen bitartean, ikusi ahal izan duzue, patroi honenari dagokion sailkapena, Ander Etxegoien dugu, buruan, 22 punturekin, bat gutxiago, Kaboko Feliz Duartek, Unax Izagirrek 18 ditu, Arkaitz Diazek 14, 11 punturekin, Iñaki Goikoetxea eta Aitor Lazkano, bederatzena dituzte, Inigo Larrinagak eta Gorka Aranberrik, 8 puntu Eneko Bilbao eta Joseba Munarrizek, 7rekin Gorka Barela, 5 puntu ditu, Vicente Carpinterok eta Eneko González, Santurtziko patroiak 4. Beno, pixkanaka, sartu dira, laguntziak, lehenbiziko kaletik, horra, Iazko Garailea, Sotera, Santurtziko Sotera, bigarrenetik Lekitxarra, 3. kaletik berriz, Galiziarrak, Ares, eta 4. Ondarroak. Horra, epailea, erabat kontzentratuta, aginduak ematen, une honetan izango nuke, Aresko trenirua dagoela, zerbait, atzera goxeago. Ondarro aurreratute oso, ondarro oso aurreratute ikusten da. Eguraldi ona bai, baina hor, beti ere mugimendu pixkat, batez ere, brankaldean eta horko arraunlariek beti abantean egon behar, Lur. Patroiek hor zema sufritu edo askotan, beti segitzeko abantean. Argi bandera zuria, Beitu Ares. Zerbait bada, Ondarroa aurrerago dago. Bai. Ez, okerra. Bueno. Ez dakipa, niri erabat zelebrea iruditu zait, zera hori, irtera hori, esango nuke ez dakit, edo Ares geratu den, edo Lekitxarra aurretik atera den, eta hemen bien bitartean, basuak eta garrak hartuta, haserre, Aresko ordezkaria, esan ez, irtera unean, Ares atzerago zegoela. Bai, bueno, nik egual ikusioten izan da, Ares atrapautzo olatu batek, eta metro batzuk atzera bota dauz, baina traineru batzuk bai egon digeldi, eta bestik, hasi, ez dautena nazfinaz fijau da semaforuaz, baina Ares atrapautzo da olatuk eta atzera bota dago. Komentatzen ari ginen, alegia, hor prankaldeko arraunlariek eta arraunola egiten duten, eta egiari zor, Lur, ez dut ikusi, semaforoa gorritik berdera, noiz etorri den, kontua da, epaileek ontzat eman dutela, irteera, eta une honetan, Santurtzi eta Lekitxarra ditugula, estropadaren buruan, Bueno, lehenbiziko pala, arraunean, lehenago hasi da, Lekitxarra, ez dakigu ordea, ez daukagu semaforoaren erreferentziarik. Hori da. Eta bestea, begibistakoa, ez zeudela, lerrokatuta behar den bezala. Konforme altzaude? Bai, zuaz adoz. Gaira mendik argi guztezan, ondarri gondala apur bat aurreratu hau, eta, bueno, Ares eri bai deskoleka otzo, justo, segundotxo bat harina, olatu bat egatzera botaz, baina, bueno, ez duguna ikusia semaforo, Ibon. Iruditan, Lekitxarrak gaur bost aldaketa eginda estriborrean, gerrian, 3 mutileak, 3 arraunlariak aldatu ditu osertzaldaek, Jon Luzarraga, Mikel Berezi hartua, eta Aritz Urtu eta tira, hortxe, lanerako, eta baborrean berriz, Aritz Murphy, eta Kepa Arantzamendi. 3. eta 6. tostetan, urrenez urren. Hemen berriz, Aresek, azkeneko estropada, erreferentzia moduan hartuta, Jose Manuel Pelaez prestatzaileak 2 aldaketa egin ditu, eta biak 5. tostan baborrean,
Bernardo Maiz, gaur Arraunerako, eta Dani Betzler, estriborrean 5. tostan hau ere. Meiz oso eta Pela ez geratu dira gaur Lehorrean, eta patroi aldaketa ere bai, gaur Hugo Rascado, baitugu, igandean Donostian, berriz Salva Montenegro aritu zen. Eta iruditan berriz, horra, Ondarroa, une honetan, Lekitxarra, Ondarroa eta Santurtzi, segundo berean, eta Zelebrea, gaur Arraunean, pasaden igandean aritu zen 14ko bera, baina Iñaki Errazti eta Ugaitz Eluk tostak trukatu dituzte, 4. tostan, alegia, Iñaki Errazti entrenatzailea, pasaden astean, 4. tosta estriborrean zen, gaur 4. tosta Baborrean, eta Ugaitz Eluk, pasaden astean Baborretik, gaur estriborrera, benetan mugimendu bitxia, oso gutxitan ikusi duananik. Bai, bueno, Iñaki hori dego, ez da, errestasun egiteko Arraun, bai, Baborretik eta estriborretik, eta, jokuri aldotxo emon, da, ikusi da, jokatu dela. Herkuleseko muturra, orko garraldea esango nuke, libratu dutela, eta dagoeneko lauontziak itxaso zabalean ditugula, eta, Santurtziko eskifaiaren inguruan, aipatu estriborrean, egin duela paorrak, gaur mugimendu batzuk egin dituela, Aitor Bugia estriborranketik, jarri du, eta gaur, Mikel Pedrosa eraman du, estribor espaldara, Andoni Gartzia 5. Alexander Estebanek 4. tosta errepikatzen du, paorrarekin batera, eta gaur ere, lanerako Oskar Biudez Txila, beste alur, hortxe beko lehiatilean ikusten duguna, norabideak, zeinen garrantzitsua bide galtzerik ez egitea. Galdera zuzena, gure patroiari. Ez da barreza izango, bolaretan, balizia ikusi, eta jakitea, branka balizara begiratuta ondo, baina haizeak edo korronteak ontzia eraman duen. Nola hartzen diozu tankera horri? Ez da erreza, zu diozu modun, askotan, badinotxut, pinganilun laguntzak asko itzen dau, por sakaso beti gauz pinganilluaz konektata entrenadoraz edo direktibak horren bataz, eta, bestela oso garrantzitsu markari esati, zure horren doi esan arronari jeri, ikusti epopara, ia zure baliza zure popan daun, edo ja deriba jotzun traineruk, baina bai, oso garrantzitsu da oso harin reakzionatziz, bestela lekuz kanpo bazauz, eta beste txaluparen baten kalin bazauz, arazuk egon leik ez. Gero tira nahi diot, Ari Mutur horri, orain jarrai dezagun, lehenbiziko ziaboga hau, Lekitxarra estropadaren buruan, segundu bakarrera, Santurtzi eta Ondarroa, Ares, geixiago galduta, dagoeneko horra. Rankariak dagoeneko prest, Lekitxarraren muturra aurretik, Soterarekin batera, ea ziabogak. Baleko samarrak, behar bada Ondarroa zabaletik. Ondarro zabaltzen da, bai. Eta Ares sartu egingo da, lehenbiziko letu da, Lekitxo, bai. Markatzen duela hor, eta horrein Ondarroak, ara, Ondarroak olatua. Ondo heldua, bai, hor Lekitxo ez da, politxo deu. Egiz esan, hemen ikusten da, zelan, probel guzti jundizela Baborretik hasieratik. Oin ez da behaldatu bihar bandaz, lehen ezkamodun. Eta, hor da behiz, segundori galdu barik, Arraunin hasi olatu kartzeko. Ikusi duguna argita garbi. Ziaboga eman, eta olatuak nola hasi diren, naiz eta, enuke esango trabez, nola baitere hortxe aleta, Baborranka inguru hortatik sartzen den, nola bultza duten, Argita garbi Lekitxarrarena eta Ondarrutarrena. Lekitxeko dinok trikeko erren mugukin da guretan sartu eta ikusi olatu sakatzen egon dela. Eitu hortxe ikusten da, ber. Horra. Horrakalari, Jurgi Gorostiza. Ekiko etxea, saguak, horra, atzeak, xiba bezala, nola giratu duen, hemen Arostegi berriz, Julen. Eitxo Ondarru pestainak indoie, Lekitxo palka txikizaz. Atzeak ari dira azkar giratzen, konforme, Lur? Bai, konforme. Olatuaren, behar bada olatuaren norabideak ere lagunduko dio, kanpoko ziaboga horretan. Bai, hor arazo goten da, segun olatu izan hartzo txun, alzara geratu hor, edo geldi, edo harin arrankau. Eta horre goten da gero bai, arraunketi errez hartu edo arraunketi galtzeko arrisku bai. Dagoeneko poparean 2 segunduan ditugu lauontziak Lekitxarra estropadaren buruan. Ondarroa hortxe, aurrean, eta trenirua galduta, trenirua baino ez, Santurtzi eta Ares. Eta esango nuke, Lur Uribarren, hemendik tankera hartzen diot, horra patroia ara, Areseko zelan, ontzia gortzen patroiak. Hor olatu Ares, hor olatu, bai, olatu azkarra diz, oso espabia hori libida, olatu bat horrenin,
popi ondo usteko patroiek, eta arnarize, palatxo bat o bat erdi goteko olatu dauela, eta bueno, ez dizile eskapa olatu bat bez, bestelan aloku kartzen dabe. Lur hori barren, eta beti, entzut, ara. Bai. Beno, plano etxi digu, Santurtziko ontziari itxi dio, planoa. Lekitxo musturre, Bai, gainentzekoan. Bai. Orain Santurtzi, Orain Santurtzi iruditzen zait. Horra, Vicente Carpintero trampaldoan igota. Bai. Dotorea ari gara ikusten, oso dotorea. Lau ontziak 3 segundoan. Nioen lur askotan patroiei txiki-txikitatik esaten dietena. Olatuari aurre hartzeko eta olatuari aurre hartzeko. Alegia, olaturik txikienak ere, treneruari, nola baite, kina egiten badio, orduan gobernagaitza izaten baita hori. Bai, argi da, da gobernagaitza, da aparte, aldozuz, norabila purba galtzezu, arronketa galdu leik arronarizek, eta bai, azileike tumbok alde batera eta bestera treneru, eta bueno, arronketa galdu. Orduan bai bada, arronarizera bisa, olatu bat horrela, Eurepe atakiaz eta finalaz ondo heldu traineru eta zupe bai holan lan errezabelik ezu. Azkan indan nolana da. Argi dau bizkorren patroi helibidala, da gainera olako olatuaz, baina, bueno, hor da ulana ez da konzentrazio bai banda batena, beste bandakune bai, eta anon hartin olatu gartzen. Argi, une kritikoa izan daiteke Aresentzat. 5 segundo galduta ibili da. Horra, Lekitiarrak estropadaren buruan, une gozoan, hanketik, Osartzaldai eta Kepa Aginaga ikusi dut hor baborrankean bere-berea duen keinuarekin beste aldea begira. Bai, emoten dago Lekitxo etorrela olatu bat aurretik ez. Ondo aprobetxau ziagoako irterie, eta bueno, hor da hil mantentzen. Argi Ares, Hugo Raskadok, azkeneko minutu terdi honetan, olaturen bat hartu izango du. Ikusteko ona, jokatzeko txarra. Hori da, oin Santurtzi ikusten da olatun. Bai, olatu txikile diz, ez? Ez da ikusten, baina sakatzen dabe, orduan, amen, minutxu bat harinago ziagoa heldu orduko oso garantitxo olatu danak hartzi, aldizenak, eta hori, burukin arraunaitzi. Beno, argi, ogoi paladan, ziagoan izango baititugu, patroiak ontziak kokatzen. Ani xuntza, Lekitxarra. Bai. Eta une kritikoa Santurtzirentzat, argi, 6 segundo galduta baitator, Santurtziko sotera, oraintxe hartu du, oraintxe hartu dute morek, oso polita ere. Ea. Oso ona Santurtzi olatu, Ia, Lekitiarrak aurretik izango ditugu, sartzen behintzat. Santurtzi, Ares eta Ondarroaren gainera etorri da olatu horrekin, bigarren lekurako, bigarren ziagoan, Ares. Bai. Eta oso ondo Santurtzi hor, irurak batera urten diz. Irurak batera. Lekitxarra doia aurren, eta aberroin, mantentzeko aukeri deken isuntzaz, eta estropa politxe doia. Zenbat balio duen honek alegia Lekitxarrentzat. Beste irurak, kostaura begira, kareletik, kanpora, begira da, luzatu, eta kontrarioa egusten da Lekitxarrak atzera begiratu behar. Ontzi bat baino ez, esango nuke, baina konfidantza ematen du, arraunketa sentatzen behar bada. Bai, argi da, ezta, baborreko ikusten txo Santurtziri atzetik, eta estriborreku pekontrolatu deke baiarez da bai ondarru, eta egitezan eitzen da arraun lasaitasunez, eta, lasaitasunez, gotezan lasai hau, eta bai estropai kontrolaute deke, ez? Ara, olatuan sartu da Santurtzi, iruditzen zait, Endika Moranek, Santurtziko brankariak lan bikaina egin duela hor. Bai, ze traineru bat askar sartzen danin, askarin ez da bakarri patroiente brankariek eta bai. Balantza, Aresek. Bai, balantziko da bai. Ez aiguzu lur, patroiarentzat horrelako balantza batek, askotan, barruko demonio denak aterako dizkizue. Bai, baina bai niri eta bai estriborreko bandako guztiri ez, ezin da barraunik egin, orduan arrizko ukileike, traineru zeharo geratuteko. Eta gero horregoten diko merize gero traineru arrankateko, ez da, velozia punto bat galdu ezkero, gero barriro hartzi velozia di oso gatza izaten da. Lehen ari mutur bat erakutsi idazu eta ari tinane diot. Pinganiloa, aipatu idazu, pinganilotik, normalean entrenatzaileak, batzutan, ordezkariak, Arraun Elkarteko ordezkariak, GPS-aren berri, ematen dizue, baina norabideak eta zuzentzeko bai, lur?
Hombre, hor momentu gero asko esaten da, bez? A ber, laguntza asko motozkoek kanpotik argi dau. Azkenien gu barrungo ez, eta patroiek ez dakide zekaletan doke zen askotan, olako estropora eremuetan. Orduan gauzak hain estu dauz, eta edozein maniobra inde txarto, segundo batzu etortuz gainera, edo penalizazioa dekozu, orduen bai bada garrantzitsu kanpoti laguntza ukitie. Eta norabideek, bueno, azkenien eukitzengo estrategi bate bat plantiaute estropa horretik, baina gero estropadan gauzak aldatzen di. Orduan, bueno, azkanin patroi da popan doiena, ez? Patroi ikusten dago beto zen dauen estropa ere mubarrun, ikusten dago zer da bien pasaten, eta azken erabaki da azkanin patroi ekartzen dago. Ez bada, entrenatzaileek badino holan eta holanen, baina bai. Kanpotik asko laguntzen da, baina patroi azkenien eure doi ez barrun. Nahiko esan diguzu, alegia patroiak askotan ez duela jakiten, ze kaletan dabile. Bai, holan. Itxasoan erreferentziak aldo egiten dirilako? Hori askotan pasatzen da, ez? Da gehien bat golako estropa ere muetan. Aizi alboz datorenin, edo Bilboko estropa ere modun kalik estue baiz, eta bueno, asko laguntzen dabe. Beno, une honetan dagoeneko, hemen Senadiko hortzan badiako babesa galduta, lau ontziak, Ares jarri da estropadaren buruan, atzetik aurrerako estropada, begira, arraunean zenien dotore, bate presari gabe ikusi dut, hor, ez dakit, konforme zatozen, Aresko ontzia, eta argi ondarroa Aresekiko lau segundo galduta, hemen, gerra zibila piztu da, Lur Uribarri. Bai, hemen papela bueltimon dabe, Ares jarri da estropada burun, lekitxarra hor doie, eta Santurtzi mantentzen horrelengo kaleti, baina hor dago, Santurtzi bai. Nik ustot, ziago gara sartu orduko olatu, kostabe berpiztu dizela, eta bueno, burrukan sartzeko aukire uki dabela. Eta begira branka horiek, Giro gozoa arraunerako, gaur giro berde itxaso hautsirik ez da, baina hemen beti mugimentua. Bai, argi dago, bat izukan beti giriz, baina tekniki deolako estropa ere mutan argi dago garantzitu dela, eta bueno, ikusten da, ez? Ares, Aresoan joango litzateke, ternuaraino Lur, zer izaten den arraunketa ona hartu, eta horren buelta hartu behar, hori txarra, eta askotan ziabogak arraunketa bera puskatzen baitu. Bai, holanda, Santurtzi berbiltzen da bilo, GPS idantzan, 2 segundo, 3 segundo, eta ikusten gabe, zibon, kanpoko balizatan beha izi, bai. Orduan, a ber, zelan doien, Santurtzi estropan sartunde, Laugarren kaleko baliza hori ikusin alduzu, baliza horia, nola mugitzen, nola astintzen zuen, haizeak argi, dagoeneko, patroiak aurrekalariei, ugorraskadok eman dio, abisua, Antonio Teijeirori, laizter behar dute. 15 minututik, ondo gora, 15 minututik, ondo gora, 3. ziabogan, eta hor esango nuke, olatua, batez ere estriborretik bai, baina urak irakin puntu hori ere hartu duela. Iren komentaguna, hor kanpun, hemen, emonarren nahiko tranquile duela ure, han kanpun saltine beti dugu, Maria begien dauela, ostra, barriro balantza potintukin da barez, Argi. Bitu aizi, Bai, hor, aize, desente dabil. Bai, eta pase eginda, Ares, pase eginda, Bai. Ea, Santurtzi atera daiteke estropadaren buruan, lekitxarrak ere ona ziaboga, lekitxarrak ere bai. Beno. Aresek olatu, Bai, eta Aresek utzi duena, lekitxarrak orain. Bai. Olatu bardin da, bitu, segundo baten ipinidi. Hor, ez dakit, hor urak arrotzen ezote direnari, Euskotren Ligako txandarekin alderatuta? Bitu, balantzi gondarra estiborrera. Ziago gana, pasa bain da, ez totxondo batu trinkik, pasa bain da. Eta... Hemen goroztuza, pasa eginda Ares, patroiak urutza duta sartu ez diolako, edo aurrekalariak heldu ez diolako, Lur? Nik ustot, ez totxola ondo heldu aurrekalarizek, ikusten zan, maniobrara ondo fundalen filaute patroie. Beno, eta orain arrauna bai, baina ajedrez partida ere hasi da alegia, estrategia, kalearen defentsak, eta baborrera ez, edo estriborrera etorri. Hori, nik uste lekitxok
lehengo norabide berdina jarraituko dauela, osaiatuko da, egual erratzenaz, baina lehen oso ondo bajatu da, orduan nik ustot Iñaki koringo dauela. Eta, bueno, Santurtzi hor dago, ezta, ezilik ekun esteko jamarken ikuteko 0 kalerantz, eta Ondarruek abertze maniobrekin da ben. Momentu Ondarru hor dago, 5-6 segundo galtzen, eta, bueno, Ares burrukan, Ares burrukan, da lekitxo popadan, bai lehen eta bai oin, oso ondo. Bai jauna, bigarren luzearen lehenbiziko ordi oso ona osatu du lekitxarrak, eta laugarrenari ere horrelaxe ekin dio. Bai, hor ikusten gu Vicente goien ipinitxe, esku bataz, eta, bueno, a ber. Lur Uribarren, askotan, olatu batek, ia zer esan, ara, olatua aresek, hortxe olatua, nioen askotan, olatu batek, erdilda datorren traineru bat ere berpizten duela. Alegia, olatu ekarri, abiadura hartu, lantza hartu, eta horrekin bukararaino. Bai, berpiztu eta aparte arnazi emoteko keri emotetxu ez. Gero hori, burue bai, beran lekura juten da, ze ikusten zu traineru karraparu zela barriro bestik, eta bueno, horri ikusten gu ez, zelan doia zen traineru guzti. Bai, denak ere lehen Euskotren Liga bezala xe estriborrera, bai. Oraintxe Ares lekeitioren kalean, baina lekeitio dagoeneko sartu da, Santurtzirenean, ala esango nukenik behintzat. Bai, hortxe mugan. Ares oin dabil bere lekurantz jute, baina bueno, hor da bazia jantzi hor. Bai, lekeitio hortxe, bere kalean izango da bai. Ares junda bere lekure barriro bai. Ares lekeitxarraren gain gainera etorri da, Talen ere hori egin dio, bigarren luzean hori egin dio. Aresek lekeitxarrari. Bai, ni petxa da tengo da bela hori, olatu datorrenin, olaturi Popiemon, aprobetxe da gero ez da mantendu euren horabidie. Eta atzetik Ondarroa eta Santurtzi segundo berean. Eta asko falta horrendik. Bueno, txampa polizio monga barezak eta lekitxok, eta 5 segundora egin dauz alto, zeira baino Ondarru. Zer den itxasua, lehen ere, bigarren luzean hause gertatu da. Buelta hartu, baliz hartu, lekitxarrak alde egin, eta gero Ares errekuperatu egin da. Bai, holanda. Aber, oin azken txampan olatuk zen horabide hartzen da ben. Lehen hemen normalin, handiz egoten danin, haitzen dau, baia efekto bat, baina gaur ez da den boten olako olatu handiri da honik, danak markatzen da 0 kalerutz. Eta, bueno, emoten dau ondino mantentzen dugu zela, eta, bueno, Santurtzien denpori ikusten da. Bai, Santurtzi orain ari da sufritzen epailea ere ikusi dugu, iruditu zait epaileak Ares, Ares lekitxarren kalean da, bigarren kalean, eta hor, zuzentzeko agindu eman dio epaileak Aresi, oraintxe Santurtzik berriro ere olatua. Santurtzik orain berriro ere, bigarren luzean hartu duen kunean olatua eta Ondarroaren aurretik jarri da. Bai, hori da, Santurtzik lehen hartu da olatuk, eta, bueno, hor, Ares da lekitxo eta Ares, hor da biz. Bai, eta atzen, begira, oraintxe Ondarroak hartu du olatua. Oin lekitxo hartu dugu, izuntza, lekitxarrak. Bueno, zain dezagun bukaera. Lekitxarra azkarra dago dator orain. Horrales olatun, doin lekitxori olatu. Lekitxo hartuko olatun. Lekitxarra azkarrago dator, eta lekitxarrek branka aurretik sartuko dute, baina Ares nora joan da. Ares zera bat baborrera joan da, bigarren lekuan Ares, Ondarroa, eta laugarren lekuan Santurtzi, Lur Uribarren, bikaina ikusi dugu, estropada eta azken luzea. Bai, izuntza urten da nagusi azken luzin be bai, baina Aresek atzetik aurrako estropaien da, bon. Oso estropa ona, eta irteran beho horri zira feateuki dabe, edo ez dakize pasoan, baina, bueno, ziretik urten diatzetik, eta bitxu estropari huelti emotxe, lan oso nahi dabe. Dotorea izan da lehenbiziko txanda hau, arrauntzale exigentena ere, azetzeko modukoa, eta teigarria egintzait, azkeneko zer esango dupa, azkeneko minutu erdian, 4 traineruek, esango nuke, nabarmen nola egin duten baborralderat. Hauxe ba, arrauntzaleok, lehenbiziko txanda honek, lehenbiziko botaldi honek, utzi deunak, jarraian, tarte bat, iragarkientzat, eta ondoren, berriro, zuzenean Koruñatik, Eusko Label Ligako bigarren txanda. Ultra!
Agurterdi berriro ere Euskal Telebistako arrautzaleok, Koruñatik zuzenean, Riazortik, Hortzango badiatik, Senaditik ari gara, Euskotren Ligan izango guan, horiok eramandu, gaurko estropada, 4 puntuak, Euskolabel Ligako lehenbiziko txanda, zinez ikusgarria, horra, selkapena, Lekitarrak 20 minutu eta 56 segundo eta 34 eunenekora bigarren lekuan. Ares, 5 segundo pasatxora Ondarroa eta 4. lekuan Santurtzi, 6 segundo eta 10 eunenekotara. Eta bigarren txandan, hariko diren laguntziak lehenbiziko karalditik. Kaiku, bigarrenetik Etaria, 3. Kabo, eta 4. Zierbena. Eta uste dut, Sara Gandarak protagonistaren bat baduela, ala bada, aurrera Sara. Eta, bueno, zorionak, azteko. Eskerrik asko. Eta gustatuko litzaiguke, zuk azaltzea, nola bizi izan duzuen gaurko estropada. Kanpoak egitezen oso ondo jungea, oso zintzazio honekin. Guri, kale hortatik behintzat azkenengo, 2 minutu eta erdi hortan hasia pixka zikintzen, eta hor ritmo politakin jungea, ondo. Baina gero egia da, zegoan, kostatu intzegula buelta matia, eta buelta presaka jungea, eta aprobetxatu dugu kanpoko largonatea dugu bentaja hori, ze gero bueltan ez dugu gehiago atera, hortxe jungea, eta hoxe. Edo nolare, 7 segundo horioren alde. Beti da ona, abantaia hori alde edukitzea. Bai, gaurkoa zan pixkat hori, gure lanain, eta aurretik bukatu, eta hori alare ezaten nien denbora guztin aurretik guaz, baina gaur ez da, bandera bihar jokatzea, gaurkoakin batian, baina bandera bihar da orduan, gaur guazen segundu gehienak ateatzea, bihar igual faltako saskiguta. Bandera zitze egin dugu, baina hemen ere sailkapen nagusia dago hor, eta lidertzan ekin diozue gaurko estropadari, eta lidertzan segitzen duzue, hori ere ona da, dagoen berdintasuna ikusita, ez da arraunagunak ekin. Bai, hori da, lehenko azten, hoxe, larumaten behaiekita zuen, guk iganden, gero, gaur guk, ligan ikuste pixkat, hola jongo, igual posiblea bihar de, igual gu aurretik angelitzea, baina gero gurrengon, behaiek aurretik anitia, eta tarten beste da zartzia, eta nik uste liga pixkat hola jongo, ala. Bueno, zorionak edo nola ere, eta eskerrik asko, Nade. Bale, zuei. Nade eta Agirreren hitzak eta dagoeneko prest daudenak, Euskolabel Ligako bigarren txandan hariko diren, horra, 4 lehenbiziko kaletik Kaiku, bigarrenetik Etaria, 3. Kaboko Galiziarrak, eta 4. Zierbena. Ea, irtera, lehenbiziko txandako baino zuzenagoa den, bandera zuria, 4 traineruak prest, semaforoak, oraintxe, semafororik ez du ikusi, baina 4 batera atera dira, eta Lur Uribarren esango nuke, eta begi kolpenzari naiz, kanpokaldean, eremuaren kanpokaldean, haizeak gora egin duela. Bai, hori komentagu ez. Bai, kanpoaldin argi ikusten da, eta bai, barrun be bai, amengo banderak astintzen daiz. Eta txandonari buruz, oso pareka dute urten diz, eta egidezan txanda politxe da. Eta aizin gorantza zan atorren ikusitxe, garantzitzu txandontan aurretik sartzi. Kaikoko ontzia eta eskifaia hortxe, gaur estriborrean, Iker Paskualek eta Daniel Gartziak tostak trukatu dituzte, Paskual gaur espaldati da, Daniel Gartzia, 5. eta Solaman Rau, arrobiko arraunlaria, gaur, babor espaldan sartu dena, eta kortak, hor baborrean, movimentu batzuk egin ditu, Oliban 2. eraman du, Lara 4. eta abar. Hemen, Etariako esperantza, gaur, igandean jokatu betzuten, 2 arraunlari, lanerako, 5. tostan Igor Gomez, eta aurrekalari, Aitzol Martinez, Josu San Sebastian eta Jon Ander de la Osek, 4. eta 5. tostak trukatu dituzte, eta baborrean, Iraitz Legorburu, Aimar Iraola, mugitu ditu, eta Urko Gurrutxaga gaur babor hanketik. Iruditan berriz,
Cabo da Cruz, une honetan, Kaiku eta Zierbenarekin batera, estropadaren buruan. Azkeneko estropada jokatu zuen 14koarekin alderatuta, aldaketa batez, esango nuke, Marco Antonio Silva, gaur arrobilanetan eta patrolilanetan, Felix Duarte eta tostaz mugitu dituen gizonak, Jose Rios eta Manuel Caneda, baborrean, Sergio García eraman du, baborretik estriborrera eta Ismael Romero estriborrean, 5. tostatik 3. ekarri. Eta hemen, iruditan berriz, Zierbenarentzat egun beltza izan zen, lur, pasaden igandekoa, eta Txapaz, Elortegi entrenatzaileak 5 aldaketa egin ditu, igandeko 14koarekin alderatut. Estriborrean, Ismael Montes eta Inigo Ibañez sartu dira, baborrean berriz. Fernando Ruiz eta Leandro Salbaño, eta aurrekalari lanetan gaur, Raúl Gartzia, horra, norabideak, Kaiku, estriborrera etorri da, Getari ere bai bere kalearen estriborreko alderdian, eta momentuz berdintasuna galanta. Bai, ikusten da ez, dana oso segundo baten, 2 segundo Getari, Kaiku hartu da musturre, eta emoten de oso fuerte, eta gaur biharro nahitzeko gua surten dizela. Beno, horra, Kaiku bizi erraunean, 36 palaterdi, kanporantz. Beno, momentuz, Kaiku, arraunketa, erabat, egon korruta, sentatuta, ez da presarik horrik usten. Ez, oso konzentrata, Ronin ondo, eta ia itxosora urten aurretik, estropa buru hartu dabe, naizta lehenengo kaletikun, eta aber gaur ze ikuskizun dekun honekin. Eta 2 igo berriak ikusi ditugu, Kaiku eta horra iruditan, Tariako esperantza, maila zigo, eta ara, zer rendimendu, ari zaizkigun, erakusten, ez da bat ere erreza, oraindik koskat dizente dagoelako kae bat ligaketik Euskolabel Liga honetara, eta lehenbiziko estropadetan, diogun moduan maila benetan bikaina erakutsi dute Sestaotarrek eta Getariarrek. Bai, ikusten da Kaiku prisabarik arraunin, eta badoiaz aurrera, 2 segundotako abantaiaz, eta egile esan oso garrantzitsu nik uste dut, txanda irabaztie, eta aizi ikusten bada gorantza etorrela, ojo txanda honekin. Zer dara biltzu buruan, Lur, zertan ari zara pentsatzen, alegia, aiziak ora egin du nabarmen, eta honetan pentsa. Kaiku, Zierbena, Getaria, eta Cabo, Laurak, lehenbiziko txandako laguntziak baino denbora kaskarragoak ari dire egiten. Bai, horrega itxiko esan, pentsatzen, gizan da puntun asuntuaz, ez? Klasifikazioko puntukaz, hemen gora berandu izango leike, eta, karo, kaltetuen hantzuk izango zin, azkenengo tandako gaizi gorantza badoie. Orduan, garrantzitsue, txanda irabazti, eta gero berokuk. Minkura berak azkeneko urteetan beti izaten ditugu, galanta gainera, ustekabekoak gogorrak. Bai. Zierbena, 35 paladan, dagoeneko palizaren bila. Santurtzik egin du denborarik onena, lehenbiziko txandan, 5 minutu eta 12 segundurekin. Beraz, arrautzaleok, argi kronoak, ontzi hauek ez baitute hobetuko lehenbiziko luzuan. Oskar rai hartu da, Oskar Gomez, Kaikuko aurrekalari. Zierbena pasa eginda. Nire ustez. Pasa eginda, Kaiku oso ondo. Eutsi dio, Raúl Gartziak. Kaiku eta Getari. Zierbana bitxo, olatu zurtengo da Zierbana. Beno, ea orain, poparean, zer gertatzen den? Raúl Gartzia, Brankari, Zierbenan, Oskar Gomez, aipatu dugu. Hor geratu da Cabo apur bat, Cabo geratu egin da, Arrankati, bai, eta hor geratu da, azilako segundu jausten, 5 ere ipinida, lauri hor dabil. Eta, Kaiku eta Getari, Getari bezartzen da estropan. Ordoi ez bilek. Aurten Jon Larrañaga, Getariko prestatzaileak esan da, batez ere, giro mota honekin, gozatzen omen dute, eta konfidantza handiarekin, ari omen dira arraunean. Horra kabo, iruditzen zait pixkanaka badatorrela, atzerago ere ibili da, eta orain Getariak olatua, horra Getariako esperantza, bai. Bai, nik usto Getarik ja konfidantza handile dekela eurengan, ez? Urtazkotako harria berdine, ekipo oso ligeru da, eta olako itxosutan bai saltine dauenin, hori traineru oso agildo, Baina, Kaiku behor doie ondo, eta
eta kabo hor da biltzartzen, musture sartzeko asmoaz bai. Cristian Garma gaur patroi, Kaikuko Bizkaitarran, pasaden igandean egundoko olatu hartu zuten, bigarren luzearen bukaeran, egundokoa gainera. Eta gaur, hemen popaerako lana dago, asmatu ezkero pixka bat, gozatzeko modukoa. Horra Kaboko patroia. Bai, lana dago ikusten da, Ikusten da, kanpo aldin, bai, hor, jueza, banderiaz. Bueno, momentuz, treneru bakoitza, Arana Getaria ikusi olatu hartu duen. Bai. Zuloa, begira lur. Eta oin kaiku, gobernatzen lanak, Eta oin kaiku, bai. Eskutatu egiten dira treneruak. Bile dauz hor, Bile dauz hor da hilbileak. Itxas bera, orentxe. Bai. Zazpirak eta 9 minutuan, eta esango nuke, itxas berarekin batera, ea, nola saltzen dugun. Olatu handiagorik ez, baina olatuen arteko zuloak handiagoak direla. Olatuak gehiago markatzen duela. Hori de. Orduan, bueno, ongizeleke momentu bat, ilusio hontan, zulo horrek edo aprobetxau edo zulun geratu, ez? Orduan, bueno, a ber, ze ikusten bitxu Garma, gobernaten. Olatuan? Bai, olatu harin edik, kaiku kartun de buru, olatu oso nartun de, hor dator, Solte ato traineru eta batoz. Horein Kabo, Kabo sufritzen dagoneko estropada buruaren gandik, 7 segundora. Bai. Getariarrak hortxe dira, horra Borja Gomez, Trampaldore igota Zierbenako Galipoen patroia. Dotorea, itxasa hondirik ez, aize ufada ikusgarririk ere ez, baina lantzagiroa jartzen ari zaigu. Bai. 37 paladan Getaria. Ikusten da, olatu sakatzen da, bela, ez? Honek olatu txekik bat eskapa bezkero, aldozu bai arronketik galdu edo errimu galdu, eta, bueno, garantitzu da oso berne, eta danok batera olatu hurria atrapa die. Bueno, estropa politxea biz ikusten, igual. Zoragarria, begira, Zierbena pixka bat etorri eginda, estribor aldera. Bai. Eta Kabo berriro ere sartu dela, Kabo 4 segundora, une honetan, 5 segundoan, 4 ontziak, eta oraindik gauza gertatuko dira luze honetan. Minutu terdi honetan. Zierbena sartu da ipina segundo baten. Bueno, oin Zierbena beran balitzara juteko, metro gehiago emiko dauz. Getariak olatua eta estropadaren buruan jarri da. Begi gehiago behar ditugu, lur. Bai, esperantzak ikeragarrizko olatu hartu izango du, Unas Izagirrek. Bai, ez du askatu begira. Eta oinio gainin datoz, Ontxe izten, doin kaiku olatun. Kaiku kartu du orain. Eta doin kaiku olatun, Olatu oso ona, Harrigarria, Kaikuko Bizkaitarrak hartu duen olatua, begira GPS-a. Lantzagiroa jartzen ari zaigu ikusentzuleok. Eta benetan estropada gozagarriak dauzkagu. Oin Getariak olatun, estropada politxe, Bai. Orain Getariak gara. Begira, baten abiadura eta bestearena. Bai. Baten abiadura eta bestearena. Oin kaiku gatuko dau. Ze politxe, nolan ikusti estropadak, Ea, orain Ziabogak, Ziabogak, kompromiso handikoa. Baita hau, olatuak bultza baitezake. Ea, dagoeneko. Aitzol Martínez prest, Oskar Gomez ere bai. Kabo aurretik, Kabo Zierbenaren aurretik. Kabo pasautxo. Baina ateratzen Zierbenaren aurretik. Bai. Eta Zierbena esango nuke zuzendu ezinik oraindik. Bai. Bueno. Ea. Tatuak. Denborarik onena, bigarren Ziabogan, Lekitxarrarena. Getaria baino 2 segundo azkarrago. Ares, izango litzateke 3garrena, Ondarroa 4garrena, ondoren Santurtzi, eta Kaiku, Kabo eta Zierbena. Eta irudipena daukat, gaur, hemen, puntu saltxa handia izan dezakegula. Bai, argi dago ikusi da, bitxu horre Kabon Ziago ipasa da, baina handa guzti bai, Zierbenan aurretik urten da. Zierbenari asko kostetak urteten. Eta bai, zu komentasuna, aizi gora dator, badakigu puntu nasuntu, batxuri kalten gotxela, eta beste batxuri favore. Bueno, abazelan bukatzen dan, eta momentuz Getari badoie, Kaikukin batera, eta Kabo eta Zierbena zidiz geratzen atzi nahi bon.
Nire ustez orain zein du beharrekoa, esan dizuegu, itxas behera, zazpiak eta 9 minutuan izan dela, eta normalki, haize aldaketak, korronte aldaketak, nola baita esateko, indartzera edo ustera, mare aldaketarekin izaten dira, eta gaur ere, une horretan txe, haizeak gora egin du. Haizeak gora egin du. Bai. Nabarmen gainera, kanpun gehizen bat, Beno, horra, Zierbenako Galipoak une honetan txandako laugarrenak ditugu. Bigarren lekuan berriz, Kaikuko Bizkaitarra, esango nuke estropa da, bitan hautsi dela, Getaria eta Kaiku une honetan buruan, eta dagoeneko 6 eta 8 segundo galduta urren ez urren, Kabo eta Zierbena. Eta ara, Lur, Kaikuko orain ere zer egin duen, eta kasualidadea iruditzen altzaizu, bigarren luzean ere, kale bat estribo horrera etorri da. Ez, argi dau, haizik asko da bizakatzen amura estribo horreti dau joten, orduan hobeto da eta Getarik itxi eskero, sartu harut, zegero, haizik bakarrik erun gotxo bere tokire. Eta nik uste traineru guzti da bizela antzeko egiten, Oin hemen ikusten da barrunbe bai, bosgarren kaleti, logarren kalera, haizi joten haziara apurua gizau. Baina, argi dau zen horabidea bizendartzen danak, eta estropai dago, Getari eta Kaiku ondinok segundu bardinen, eta estropa politxa gor. Felix Duarte makurtuta ikusi dugu. Cabo da Cruzeko patroia, eta askotan horixe izaten da, seinalerik argigarriena, haizearen joera, zein den jakiteko. Aipagarri bai, Zierbanak ez, gaur Carlos Palazuelos kanpun dau. Entera gara, lezino badekola, internaten, hanketako bietzetan bi hauztu eruku deuz, golpe txiki bat hartunez, eta ametik haien rekuperateko, eta indarrazko Carlos entzako. Eta gaur hanketik, Iñaki Urkijo. Normalean hor babor espaldan, eta treniruaren brankaldean, aritzen den arrobiko mutila, gaur hanketik, hori Txapa Zelortegik bilatu duen konponbidea Palazuelosen bajari aurre egiteko. Argi Zierbena une zaila bizitzen ari da eta, dagoeneko 9 segundo galduta, estropada buruarekiko, eta Kabo ere badoakio. Kabo ere badoakio. Momentu gogora Zierbanantzako, hau bai dela, oin buru ezin dabe galdu, dana zentratu, nik uste dut esperientzia ondiko muti hau zela, eta oin beste lan bada, arraunein, baina bai buruz arrauneitxie. Eta Kaiku Getari, Kaiku kosta hartutxa aurre, eta aurre estropa politxe uren hartin, Eta datu hutsa da, lehenbiziko txandan, Ondarroari, laugarren kaletik, kosta egintzaio, Zierbenari ere, kostatzen ari zaio, horrelaxe usten dut, gero beraiei, gero patroiei eta arraulari galdetu beharko diegu, horretxasuan, zer sentitu duten, baina beti ere kale beretik emaitza kaskarrak direnean, nibintzat atezuan jartzen hau. Bai, zer esan duko dugu ez. Horkalik, laguntxan mongo dago, azken luzin, hauko zulako margena beste kale guztikin jolazteko, nahi izen ezkero, jakinde metro gizaren gozuzela, baina, momentu zu dingo zumodun da, ikusi da, kanpoko kali edo hori bada, horko kalekuk ez dizela oso harin ibili. Euskotren Ligan, bai, horiok handik eramandu, gaurko zera, gaurko estropada, baina itxasoa zerbait baldin bada, medio bizia da, eta aldakorra eta mugitzen dena. Beno, dagoeneko, lau ontziak 3. balizaren bila. Denborarik onena, Aresek egindu, lehenbiziko txandan, 15 minutu eta 52 segundorekin. Hobetuko aldute, etzait iruditzen. Horri ikusten da itxosu, lehen baino apurba gehiago badagoela, eta nik uste momentu dizela, Ez esan dut, hortxe, 15 minutu eta 52 segundo, eta Kaiku Koriesek, 52, aurretik, baleko ziaboga, biek, Kabo 3. honetan, Laurek ziaboga fina eman dutela, iruditzen zait. Bai. Ea orain, zer gertatzen zaigu. Kirola bera baita, baina bat ere zer ikusirik ez du, itxasoan brankazari, Getari hartu du, argi GPS-ari orain. Eta oin Kaiku nik uste buruka politxa bela hemen, lehenengo eta bigarren kalin, eta bigarren luzin modun badato oso estropa amaiera politxe ikusiko.
esango nuke, era bat hautsi dela, Kabo eta Zierbena une honetan, estropada buruaren gandik, 11 segundora. Poparean azkarrago ikusten dut Getaria. Eta orain jarraitu beharrekoa GPS-arena eta hortantxeari naiz Getaria bere kalearen estriborreko alderdian, baina bere kalean baita. Kaiku bere kalearen erdi-erdian eta Getaria dagoeneko buruan jarri da. Bai, Zierbena etortzen hirugarren kalerantza gitxik-gitxike, baina bai, argi dagoena da, lehenengo kali eta bigarren kalekuk Poparin oso ondo datozela. Unai Izagirre trampaldora igota. Bai. Beste postura batean, Cristian Garma. Bueno. Aurretik esperantza. Oraindik asko falta da, nola espa. Eta beste garrantzitsua aukera dagoenean eta olatu bat pare-parean jartzen denean, ura laranja erdia bezala zukutzea. Tantori geratu egin gabarte. Argi dago, zoin gehien gainera azken luzi zatozela eta oso garrantzitsu da, danok pentsakera bardinegaz paradak emoti, Osa, olatu dauenin, dan aukerne eta ontxe angetari olatun. Bai, begira patroiaren posturari. Bai, angetari olatun da bere kaletik egibon, Bai, bere kaletik. Ez dutzi olatu, Ez. Hori da, zu komentu azu ontxe, zuko eta biako olaturi, eta nik usto Getari eta Kaiku horretan da bizela, Kaiku eusten, nola nahi ere, Kaiku eusten, eta lehen, ez dut, erabiliko aberia hitza, baina hemen, badia barruan oso azkar etorri da Kaiku. Bai, aberri izan nik uste nuen azken zatize, nik uste otontzen da hori, Maria puntu behien dagoela bai, eta hemen olatuk ontxe markauko dau, amengo bai lehenengo da bigarren karin, olatuk apurtxu bagizo kanpoku paino, baina bueno, a ber, ikusiko a ber. Beno, hirugarren lekurako Zierbena, une honetan, martxa egiten ari zaio, Getaria Kaikuri, treneru beteko aldea, lortu dute Gipuzkoarrek, sestaokoen aurretik, eta Zierbenak ere eman dio kolpea Kabori lur. Bai, Kabo ja nik usto ja beste estropa baten daula, baina Getari fuerte, Getari oso fuerte, azken luze serizu egiten dabil, Kaiku horre ustean. Eta une honetan, Zierbena eta Kabo, selkapeneko 7. eta 8. lekura joango lirateko. Bai, hor olatu gartzen. Bai, badin gotxut, ezin da ditzi eskapetan olatu bat bez, ezkaiguk ez Getarik. Eta, bueno, atzin, beste estropa dago, argi dago. Hor datorre, Getari ja rimu altxatuz, eta... Dagoeneko, 38 paladan, Kaikuko ez, Getariko esperantza. Eta bestea lur, bakoitza bere kaletik, ez Zierbena etorri da Kaboren kalera, baina lehenbiziko bi postuan datozenak aurretik ditugu. Hor beste hartu du Getariak, Getariak beste bat hartu du. Bai, da zati handi hartu du. Bai, lehen ere hori egin du, pare horretan txe. Barriro amendi Getari ikusten golatun, Poparin, da Kaiku zulun. Bai. Ontxe Kaiku, bitxu. Lengo bardina da hil pasaten, Kaiku amendik enpopa da bondo, eta a ber, ze pasna noin, baina zulo desenteko zabaldu dio, aurreko olatu horrekin. Getari dator gozatzen, estropa urun, beste ikatzen ikusten, behitu beste olatu bat, Getari dator popa akartu eta hartu. Gozatzen? Gozatzen, bai. Hortengo ekainaren hasieran, hori izan zigun, Jon Larrañaga prestatzaileak, giro mota honekin gozatu egiten zutela, eta gaur, sufritu bai gogotik, begira, lerdea dariela, Espainetatik, baina gozatzen ari dira, eta bigarren txanda hau, Getariako esperantzak, irabaziko du, Poparean erakustaldia eman da, lur, Poparean erakustaldia eman da. Bai, nik uste hori ez dizela kasualidadik ez, zinuzten bidade, Angetaria, Lekitxarraren denbora hobetu egingo du, 20 minutu, eta Getariaren denbora, 40 segundo, bigarren lekurako, Kaiku, 20 minutu eta 49, hirugarren Zierbena txukundu du, bere lana, azkeneko luze honetan, eta Kabo, denbora asko galduta, Getariarrekiko, orantxe, Boiroko taldea, Beno. Bai, komentaten egon azena ez, jaztiz kasualidadik, ja oso estropa oso nahin da Getariarrak, eta nik uste dut, jazin izteko momentu ala. Getari oso ondo dabil, bai errekan, bai itxosun, eta hor bere txandan erakustaldi ederremonda. Eta begira, Getaria jarri da, lehenbiziko lekuan, Lekitxarra, bigarren, Ares, hirugarren, Kaiku laugarrenera,
joango litzateke, ondoren 5. ondarroa, Zierbena, 6. lekuan, 7. momentuz Santurtziko Sotera eta 8. lekurako Cabo da Cruz. Hauxe ba, Euskal Telebistako arrautzaleok, 2. txandak eman duena, jarraian, tarte bat, iragarkintzat eta segituan gara ostera bueltan, Koruñatik. Agurterdi berriro ere Euskal Telebistako arrautzaleok Koruñatik, Eskola Beligako txanda bakarra 3. geratzen zaigu iruditan, sailkapenak eta Ariarrak, lehenbiziko lekuan 20 minutu eta 40 segundorekin, 6 segundora Lekitiarra, 3. lekuan, Ares 4. Kaiku 5. Zierbena, ondoren Ondarroa, Santurtzi eta Kabo, eta uste dut, Sara Gandarak protagonista baduela, Mikel Portularrume paorra ondoan daukala. Aurrera, Sara. Alaxe da, Ibon, eta berari galdetuko diogu, zer moduz joan dan, estropada, Mikel? Bueno, ratoka izan dugu ez, ratoka. Momentu politak eta beste momentu txarrak, eta, bueno, Kabo irabazi jaula uste, eta horrexekin esan genuen, hau borroka gor bat izango gala, eta hau bihar beste gerra bat. Hau borroka gorra denboraldia sari zara, ezta? Ba, hoxe, denboraldia da hola izateko da, eta guri haula izangoa. Oantxo betexio, oantxo kersio, baina, bueno, bihar beste gerra. Eta nola ikusten duzu ez zeuen burua, denboraldi honetan? Ba, ziren esan bezala, ez. Hemen lehengo azten pixkatu hobeten genuen, suerte pixkatu genula, eta gaur pixkatu gertxio, eta biharri golberri zobeto zio, eta ole biliko geha, ez. Gure burua, famili bat bezala, geha, eta hortxe, ondo. Ba, eskerrik asko, gurekin hitzai dira garren. Bale, zuei, gero arte. Bagoixepa, Mikel Portularrume, paorraren hitzak, bueno, momentuz 7. lekuan, gaur, bat utzi du atzetik, Kabo, eta hemen bien bitartean, horra, bueno, lehen ere ipatu dugu, Getariarren lana, barrurantz egin dute gogorra, Lur. Bai, bitu, hemen aipatzeko bai da, ez? 6 segundo gitzitzen, zenbat puntu dauzen, ez da, Ibon? Bai, Kaikutik eta Santurtzi artera, hor, 8 segundotik 12 segundotara, hor da, puntu dantza bat, da segundu gitzitzen, itxela. Bueno, 3. txandan hariko diren, 4 ontziak dagoeneko prest daude, epaileak, ez dakigu, zeren zain dauden, denbora ere, aurrera, baituak egu, lehenbiziko kaletik, Urdaibai, 2. Donostiarra, 3. Hondarribia eta 4. kaletik, Orio, eta, beno, zer ikusten dugun, gaur 8, Oriok eramantzuen, bandera, igandean berriz, Donostiarrak, Urdaibaik, lortu zuen, hortxe, azkeneko momentuan edo, igandeko lantxukunarekin, hemen egotea, eta zenen garrantzitsua den, alegia, norberak, helburutzat joduen multzo horretan, eta txanda horretan egotea. Zer gerta ere, eguraldi aldaketak, tanda aldaketak, eta hor egotea, aurkari zuzenekin egotea, funtsesko izaten. Bai, argi da, bez, pasan azte burin gorkak ezaban argi, hori, ja estropadak irabazteko eta banderatan ibiltzeko, dela garrantzitsu egoti oiarran tandan, eta bueno, lortu da be, hemen dauz, bermi aurrera ator, eta bueno, sartu da horrezko tandan. Aber, gaur nik ustot espetakulo politxe mogoskuranak. Beno, esperantza horrekin, etorri gara, eta neu bintzat aurreko 3 txandek, Eskola Beleko 2 txandek, eta Euskotren Ligakoak, asebete egin hau, Lur, eguraldi esan eta esan ari gara, haundirik ez, baina lantza giroa edo poparerako oso polita jarri delako, eta esango nuke batez ere, arrautzaleok eta guztiok, bueno, kirolonek, herrioan ere kolore polita hartzen du, itxaso parearekin ere bai, baina bere ikusgarritasunaren mailak horrena esango nuke, traineruak olatuak hartzen, ikusten dituen, horretxe jotzen duelako. Bai, horan dazte, azkanen guk hemen ez dugu askorik ikusten, zeitxosoko parti ez da ikusten, baina telebistan ikusti traineruk, segundu gora bera, popadak eta saltuk emoten, hori da arraunet, hori da ikusti guztaren askune. Argi,
Dagoeneko semaforoa ere piztu da eta epaileak hementxe ikusten ditugu. Laguntziak lerrokatuz, bandera zuria. Argik eratzeko orain. Bueno. Venga, berriro ere, horrez dakigu, ontziren bat edo mugitu ote den. Berriro saiatuko dira, lerrokatzen. Bueno. Semaforoa dizdizari, lau ontziak nik ongi lerroka dute ikusten ditut. Asa urduritasuna lur, Hor, egon egin behar da, Hau da, momentu itentzuena ez. Arrolarik egoten di pultsasin gutan tope eta itxaroten lehenengo paladi emoten azteko, tentzin konsultateko eta bueno. Entzia Rosale altzara? Bueno, gitxi. Gaur goizeko irudia datozit, kogora. Alegia, txupinak lehertu eta zezentzarrak atera aurretik, binetan ikusgarria. Bueno, gainera aurten Euskal Telebistan ikusteko modu ere badaukagu. Korrikalarien, zezen aurrean ibiliko direnen. Bueno, aurpegiak, bueno. Badoie. Orentxe, bandera zuria. Anak prest, Donostiarra atzera antzolatuak orentxe. Olatu mogitu Donosti. Zer den, olatuak atzera botatu, baina lau ontziek lehenbiziko pala da. Batean, une berean eman dute. Beraz, Euskola Beligako hirugarren txanda, jokoan da. Ea, nork jotzen duen lehenbizi. Lehenbiziko kaletik, Urdaibai estropadaren buruan jarri da. Donostiarra bigarren, Hondarribia hirugarren, eta segundoa galduta, errekuperatua dagoeneko, Orio GPS-aren arabera. Bueno, hemen danak urten di estropai hau esten aziratik ez. Nik uste dut gaurko egune oso garrantzitsu dela, biharko eguneri begire, eta bueno, txanda ederra da, eta a ber, zelan doien, momentuz dan hori ez denpora bardinen, eta a ber, zelan doien. Iruditan Bermeoko ontzia, gaur hiru aldaketa egin ditu, azkeneko eskifaiarekin alderatuta Mikel Calleja gaur, estriborrankean, Galiziarra, Luis Manuel González, lehorrean geratu dena, eta baborrean sartu direnak, hirugarrenean Carlos Mañas, eta Iñaki Goikoetxea. Zuk oso ondo ezagutzen dituzun arraulariak, denak, hemen iruditan berriz, Donostiarra, badakigu gora bera izan den, aste honetan, Ikerrimaz arraulariaren izendapena dela eta ara, gaur zer erabaki duen Igor Makazagak. Igandean, bandera irabazi zuen 14koarekin alderatuta, aldaketa bakarra. David Sainz sartu da laugarren lekuan, hau ere arrobikoa baita, eta lehorrean geratu da Iñaki Arrieta. Horixe, gaur, Igor Makazagaren mugimendua eta Donostiarra estropadaren buruan jarri zaigu. Segundo bat horretik ipine da, danak aitzik eta ordo, Iruditan, Hondarribiko ama Guadalupekoa baborrean aldaketarik ez, aurten ikusten ari gara batez ere Mikel Orbañanos estriborrean ariela aldaketak egiten, gaur ala inozan bela, laugarren tostan lanerako, Jon Lizarralde ekarri du bosgarrenera eta Gaizka Gorostiaga bosgarrenetik espaldara. Eta Donostiarra, gaur ere estropadaren buruan jarri da. Hemen berriz, Orioko ontzia eta Oriotarren artean bada nobedade bat eta albiste txarra izan ere, Aritz Lizarralde, altxerri, hiru altxerritan, aurten dabiltzanetan nagusienak, esteetako ondo eza dela eta horre bakuntzaren bat edo egitekotan omen dira, ezin izan du Galiziara etorri eta gutxienez eta Orioko iturriek, jakinarazi digutenez, hilabete egon beharko omen du, arraunik hartu gabe, eta beraz, denboraldi osoa galtzen ez badu, denboraldiaren zati oso garrantzitsua galduko da. Albiste txarra, Oriotarrentzat, eta Jon Salzamendik berak, atzo izan da, 15 arraularirekin etorri omen dira Galizia. Donostiarrak berriro ere, estropadaren buruan, eta ontzi hau aurten Lurruri barren, azkar dabil, oso azkar dabil. Niri harritu osten ontsi izan da, ez? A ber, beste taldik beti bildi fuerte eta asko gortu di, baina ez naban espero Donostik hiru estropadatan honegaz konta dute horregoti eta demostratzen dabil. Eta bueno, kuadrigideko eta arraun egiten daiz. Zango nuke, Igor Makatzagak talde hartu ezkeroztik, egin duena urtez urte, pausoari josi, eta aurrera egin duela, eta aurten, esango nuke, goren mailarik gorenean egoteko, azken pauso hori ere eman duela, eta ara, zeinen ondoan
ari den lehiatzen eta atzea erakusten. Aurre denboraldian jetxiera eta emaitza bikainak eta urte hasieran igurikapen onenak baieztatzen ari da Donostiarraren torrekua. Bai, horri pini di, hiru traineruk segundo baten, hori jo besartun da hor, danak. Hor da bize GPS jantzan. Eta Donostion nio jarraitzen dugu hor. Laugarren minutxu pasagu, eta ja itxosun sartun dugu zeharo. Lur, ondarri besartzen. Zu besteak beste, zeuri bilbidean, elantxoben hasi eta zierbenan, kaikun Portugaleten eta Bermeon aritu izan zara. Zaldi handia bedanak gobernatuz, Bermeoren inguruan, aurtengo kuadrilla eta urte hasi honen inguruan, ze azpimarratuko zenuke? Atoz gitxik ez, kuadrilla barri bat, oso indartxue, baina nik usten dut, kuadrilla indartxu talde guzti dekela, baina Bermiok gauzak ondo iten badauz, banderatarako jokun egoteko aukeri deke, eta gitxik, bloke barri bat dano dakigu ez dela erreza aurrera pausuarin emotie, baina kalitatezko muti ediz. Orduan nik uste dut Bermiok aurten zer esan handiz emonga, bela. Hendik Alberdi Prez, Azkarate, Urko Redondo, eta Andoni Campos ere bai. Zabaletik horio. Zabaletik izango nuke Hondarribia. Donostiarra ateratzen aurretik, Donostiarra, eta urrengo hiru ontziak, bate batean. Ea orain, poparean, zer gertatzen zaigun? Nioen, lehen Aritz Lizarraldaren baja ipatuta, gaur Andoni Campos dugula brankari, hortxe, Oriotarren ontzian. Ziago danak hartun dabe nahiko ez dute ez, danak ez da gure metro bat ez galdu, eta hor ikusten guibon, zelan, kanpoko balizetako banderak aizi astintzen da biela. Eta denborari erreparatzen ari naiz, Donostiarrak egin du, orain arteko denborarik onena, alegia, hirugarren txandako lau ontziek egin dute, zerarik onena, denborarik onena, honek esan nahi du, haizea bere horretan eusten ari dela, eta lehen egin duen ekarrialdi horrek ez duelako hor egin, nire juzkurako. Ez, hemen hori ikusten di, barruko balitzatan bintzata ez da olengo ize boladak, edo hori emoten dau. Eta hor ikusten da, Donosti, beste segundo txudatara eta bestiri, eta besteana parekatute hor. Beno. Ea, une honetan Donostiarra estropadaren buruan 2 segundora jarri da, Hondarribia, Urdaibai 2 segundora, eta 4 segundo galduta, Orio, 4 treneruak, bere kalean. Nabarmen ikusten da danak bere kali mantentzen ez. Nik uste dut, Donostik argi dekola ikusitxe harinaukotan dan, ze getarik zelako latuko hartu zen kale bardinatik. Hordek ez, estrategi puntu bat balorateko harinauko tandi ikusitxe. Nik uste dut, euren kali mantentuko da bela. Gehizen bat, oinoren balizetara junbidiz, baina olatuko rarrapadadez. 7. minuturakoaz, Urdaibai eta Hondarribia, hortxe, treneru eskaz galduta, argi, Oriotarrak une honetan, 5 segunduko atzerapena, baitak arte, begiak falta ditugu. Bai. Begiak falta ditugu, lau ontzien, popare aldiak ikusteko, begira patroiaren lana. Hor ikusten da, nik, esan da, gure hau da un campo de batalla, arronarizek bat abester ikusten, olatu bat ez da gure galdu, eta zuk esan zuen mogulen, hori olatu txikizia datorrenin, danak emon da, Arki Urdaibai, hortxe, bai, treneru horren aurrekaldeak ezaguntzuen, eta esango nuke olatu hori ez duela askatu. Ez. Ikusten ari garen bestea Barkalur, une honetan, 3. txandako ontziak zuloa ezabaltzen ari direla aurreko txandetako 8 treneruekin, eta gaurko 4 denborarik onenak badirudi tanda honetan egon daitezkela. Han Bermio, ja GPS hasia dantzan, denbora bardinen markaten. Nik uste dut, Bermio kuadrillik, kuadrilla gogorra ukitzetik aparte, deke amorru bizian jarri da. Bermio estropa da buru. Ibon. Eta nik uste dut, esaten nabiena, kuadrilla fuerte bitxo gorka popadan dator, Olatu oso handu jartzen da Bermiok. Bai. Olatu handu jartzen da Bermiok. Eta esango nuke, denbora dezente, datorrela olatu horretan. Beste bat, argi GPS-aren dantza horri, gainean dator, Bou Bizkaia gainean dator. Ez da bazkatzen olatu, ez. Horrekon ikusti hori batu hartunde, Donostia txinitzi eta barrundakoen amurruaz, Bermio kontuz gaur.
Bai, eta hau, bueno, kritikoa Donostiarrarentzat estropadaren buruan zen, orain 3. lekura etorri da. Bai, Urdaibai jarri da aurretik, jaun Andreok. Urdaibai jarri da aurretik. Ea, ze kaleetan aurretik eta ondo, Bai. Eta ondo. Donostiarra lehenbiziko kalera etorri da. Eta Orio ere, kale bat estriborrera. Argi une honetan ari da eta txanda erabakitzen ez, baina hausten, bai, nire ustez. Bai, ondarri begoren txartu olatu txiki bat, baina, bueno, Bermiotzako momentu oso ona, bigarren ziago gara eltsi abantai horreaz, oso garrantzitsu da, bai eurentzako, eta bai, aurkari jeri, ez, ja, lepu emoten, zabiz? Bueno, lepu emoten aurkarizek eureri, baina oiz, zauz, ondo ikusten atzin zan zabizen dizten, eta... Lau ontziak 6 segundoan, Lur. Bai, Lau ontziak 6 segundoan, estropadaren buruan, lan erditan, Bermeoko Bou Bizkaia. Orain arteko denborarik, estropadarik horrena, Mikel Azkarate, aurrekalaria, prest. Ederki irakutsi dio, ederki trabestu du Gorkaran Berrik trenerua, bigarren lekurako, argi. Ondarri bitarren, branka aurretik, Donostiarra, Orio, irteran, horre ez daba, arrokeri handirik, 3 ontzi horien artean. Oso elkar. Ateratzen, hortxe. Bitozta ez dira, 3 ontzien artean. 6 segundo, Ibon. 6 segundo, Bermeok hartzen dugu estropa buru, oso ondo urten diz iabogatik. Eta emoten deu, badoi ezela aurrera, konfiantza hondiz. Lur, Mikel Azkarate, Iñaki Goikoetxea, Jon Unanue, Carlos Mañaz, Ander Zabala, Jerai Kaion. Bada gaia hor, zuk ezagutzen dituzu? Bai, a ber, hor indarretik aparte, jente tekniku dau, nik popako bize, Santurtziarrak ez dut ezagutzen, baina Iñaki Goikoetxea, bai Azkarate, eta, bueno, porrando esenak oso gogorrak eta bilediz. Bai, Iker Mutil altu eta fuertia, eta Jon Unanue zer esanik ez? Jon da Carlos Mañaz di zentrorako motor batzuk. Eta kolungaren inguruan? Bai, bueno, hori baborretik, eta bueno, ja estriborretik, hoge da oindamentokizen 2010 bertan iribazian kontzi ez, da rolari oso gogorra da. Eta Gentza Zubiri hor dabil espaldan sartzen eta bere lekun. Eta Gentza osalari hona da. Da, bueno, Alain Kolungari buruz zer esanik ez. Eta Calleja eta David, Calleja da pertsona bat, oso robot bat emodun da, arraunin oso ona, teknikue da, eta David Iglesias beste motore bat. Medina ez dut ezagutzen. Referentziak bikainak, Medinanak ere, eta argi, Urdaibai, badoiez, momentu oso motor handi hori arrankatu du, Bou Bizkaia, ontziak, eta gaur 8 Bilbon etzuela estropada onik egin, Iker Zabalak berak, esan zegoen, presa puntuarekin, aritu zirela, arraunean, gaur, orain arteko 12 minutuetan, erakustaldia ematen, eta gainerako 3 ontziak 9 segundora. Bai, Bermioko oso momentu hona dabil gozaten, eta nik uste dian estropadi nahiko da bilela kontrolaten. Ez dugu aipatu, esan dugu zarrolaritxe, baina bai, Gorka. Ontsi ikusigu, bigarren luzin ez da, Gorka hartun dauen olatukin, zelako abantai hartun dauen, eta nitzako Gorka momentu Bermion da pilar bat, ez? Patroi seguro bat eukitzi eta Gorkalako esperientziako patroi bat, marka behitzen da asko. Kompromiso batean jarri behar zaitut. Esan? Diferentziak gehien markatzen duen patroia, zure ustez, poparean. Patroi batek 1000 lan egin behar ditu, ez poparean bakarrik. Baina hori iruditzen altzaizu. Bueno, a ber, Gorka argi da, zer esan emonden patroia da azken urtitan, ez? Eta, bueno, gero ez da poparin. Poparak, bai patroiek eta arronariek hartzen da, baina argi dau, demostrauen egiten dabela, eta errestazune egiten dauzela gauzak. Bigarren lekurako segundo batean, Hondarribia, Donostiarra eta Orio. Eta aurrezko puntuak jokoan. Hemen liderra, horra, estriborrean, Iñaki Urtubia baborrankean, Jose Leibar, ondoren gotostan baborretik, Maztatostan, Xabat Pastor, Jose Mari, Intxaustirekin, ara, hor zeinen garbi ikusten dugun, olatua nondi datorren. Bai. Zenbat balio duen irudi honek. Bai. Eta hor doiez, Hor doiez, danak segundo bardine, baina Bermio doie, bera doie eskapata, baina beste guztik estropa bardine egiten, Begira, 36 paladan, begira,
hankekoak bat ere presari gabe ikusten da, behin eta berriz, aipatzen dugu, presa itzalur, baina sentsazioa hori ematen du. Bai, holan da. Bermiok estropadei kontrolaute daru, eta nik uste dut, arraunketa bat hartzen dobela, eta dabizela disfrutaten doi momentun, ez? Arraunketa lasaia, zarroen ondoitzen, eta, bueno, topada beuren velozidade punto bat, eta ordoiez. Iruditan ama Guadalupekoa, pasaden urtean, eta 2008an, bandera esku-eskuetan euki, larun batean, estropada bikaine egin, eta igandean, kirolaren beste aldea ezagutu, eta banderari gabe, itzuli ziren pasaden urtean, eta aurrekoan, pasaden urtean, aipatu dugu, sarrerakoan, aurrekalariak lehenbiziko ziabogan, arrauna, hautsita. Bai, horre gauza pasatzen diz, eta, azkanin, hau da arrauni, nitxosun, holako gauza pasatzen di, eta, eurito kedaken pasan ordin. Arkaiz Diaz iruditan, hemen Mikel Azkarate eta konpainia, Urdaibai estropadaren buruan, 36 palaterdian, txanda menpean dauka. Zelako isiltasuna entraineru barrun, Inor marrurik egiten altzuen zure garaian hor? Zelan parkatu? Marrurik horrurik egiten altzuen, bakar batek arraixi? Ez, baina guoten esan da, doi zela konzentraute, danak gorka bakarrik entzuten da, eta danak konzentraute bakoitza bere lanera. Hori oso garrantzitsu da, eta konfiantzi dagoela euren hartin da, eta hori gauza ederra da entzuti kanpotik, eta bai barrun sentitzi bai. Argi jaun Andreok dagoeneko, lautreineruak, hirugarren ziaboga hartzeko prest eta pronto baitira. Aurretik, nabarmen, Bou Bizkaia begira zeinen ongi trabestu, eta Azkaratek zazt, arrar motza. Baborrek libre, eta abante, bigarren lekurako, Branka, Hondarribia, Orio esango nuke trabez, eta Donostiarra, irtetzean... Bai, Hondarribik egin dago eguale zuzendu hau. Bai, eta iruditu zait Donostiarra geratu ote den, Apur bat, kostainak urtetik. Kostainak urtetik Donostiri, bai. GPS-ak hori esaten dugu, alegia, Hondarribiak eta Oriok Donostiarrari une honetan 3 segundu. Atera dizkiotela. Bai. Bueno, hori bakizu, olatuen aberrantzik usiko. Olatuen segun zonan harrapatetxuen zulun edo popadan, aldutzu lagundu dez, da nik uste Donostiak geratu ala. Begira baliza horiek, horraize asko dabil, Urko Redondo, Endik Alberdi, Andoni Campos, Camposeko beren bat, zen aldu? Azkarate. Une honetan argi, Orio bigarren lekuan jarri baita, 9 segundora, Hondarribia 11 eta Donostiarra 13, hor ikusten dena da, lau ontzi hauen eta gainerakoen artean, Lur Uribarren tartea dela eta tarte nabarmena dela. Bai, ontsa zida, ez da, lehen etortin daiko bateratute bai hori Hondarribi eta Donosti, baina azken ziagoetak gero ikusi da, hortxe GPS-ia segundo bat baino gehiagoko ezberdintasune deke. Eta Bermio dominaten, gozaten, azken luzin sartunde, hor ikusten da David Iglesia Rizi bera markaten, laguntzen, eta nik uste dut taldi dabilera asko disfrutaten. Begira, Ander Etxegoien hortxe makurtuta, orain Hondarribiak olatu ez da? Hori Hondarribiaren olatu ez alda? Bai. GPS-a, bai. Orio Hondarribiari 4 segundo, orain dala minutu erdi bat, eta olatu horrekin gainera etorri, eta orain Orio. Hondarribiak utzi duen olatua, Orio kartu du. Eta GPS-a dantzari. Bai. Maite ditugu estropadak Lur, horrelakoak. Gehien bat ditxosun dizien nahi joan. Bueno. Hone, GPS horan da bien ingora eta bera, Eta arraunlariari, nola deskriba arraunlariari ematen dion posa, olatu hartzeak. Ez da errez esplikaten ez, badin gotxut. Igual, momentu agoniko batetik, atara ditxotxu, arnazketi hartzeko bela laguntzen dau, eta nola ez metro batzuk irabazteko. Donostiarra, 28 paladan, oraintxe, olatu gainean, bigarren lekurako, ikeragarrizko saltxa eta gerra daukagu. Une honetan 3 segundo, Orio, Donostiarra eta Hondarribiaren artean. Ea itxasoak nori ematen dion, eta patroiek zer erabaki hartzen dituzten. Ara, Orio nabarmen estriborrera, Hondarribia ere bai, eta Donostiarra ere bai. Une honetan, Donostiarra, Hondarribia eta Orioa, 3 leudeke kaletiz kanpo. Bere kaletik kanpo. Gorkak ezin da, beste maniobrarik, estriborrera ujuteko, orduan bere kaletik jumbi da.
baina, bueno, lehen tarte hortan hartun da ez olatu gehibon. Baina bai, oin kontuz, jueza akordauz, bitxu, jueza motora bizek, trainerun tartin, oso zerne. Bai, hor, dotore doaz, minutu terdi estropada bukatzeko, ea. Zelak imagen politxe, Zoragarria, zoragarria. Begira, Uberak, Laura, begira, Donostiarrek olatua, Bai, Ubera pasaz, bizi, begira, brankaldea zuri-zuri Donostiak. Bai, ze politxe, hola nik uste traineruk. Bai, Donostiarrak hartu du, nabarmen, Beitxu aurrin Bermionen filazio eta bestinen filazio zean ikusten dan zelan begizen traineruk, Oin hori jok hartu dau, eta ze politxe amaieri. Bueno, segundo batean hori Hondarribia eta Donostiarra, atzekoekin ari gara, puntuak hor daudelako, eta gaurkoa Bermeok eramango duelako. Danak parin hor. Bai, orain horiok. Lur, eta beste detaila, azkeneko unean, aurreko txandakoek, baborrera jo dute, Bai. Ea zer erabakitzen duten patroiek. A ber, hor ez dutuzte maniobra... Gorka Aranberri ez, barka Lur, Gorka Aranberri begira. Berriro ere airean dator. Bai. Bermeotarre gaur arantza gogor bat atako dabe, eta nik uste gaur maien golpe fuertat emongo da. Bigarren lekurako Orio 10 segundora, Hondarribia 11-ra, 12-ra, Donostiarra 15-era, argi, gero kontuak egingo ditugu. Lider aldaketa izan dezakegu eta... Bueno, Urdaibaik eramango du, gaurko Zidade da Coruña, banderaren lehenbiziko jardunaldia. Azken Bermeon 10 paladak, sartzen datoz, oinori jolatu hartzeko, oinori jolatun. Ea Bou Bizkaia, Bou Bizkaiak, 20 minutu eta 17 segundo. Oriotarrak bigarren lekuan Ondroso, traineru terdi Hondarribiaren aurretik Oriok, hirugarren lekurak Hondarribiak, oraintxe, eta laugarren lekuan Donostiarrak, eta lau ontziak, Lur Uribarren, Sailkapeneko lehenbiziko lau lekutara joango dira. Dotorea ikusi dugu Bizona. Bai, espetakulo bat, Azken txampi, hori jok Hondarribik eta Donostik, edarren mondoskue. Bermioz esanik ez, gaur horren estropadarik onena izen da, eta emon da, maizen golpe bat. Bermiotarra badatoz, gaur erakutsi da, gaur ez da banderarik. Eta, baina, gaur tarte oso handize zabaldu da, bidarko banderari kolori moteko ez da. Ea, galanta ikusi ditugu hemen, Sara Gandarak uste dut protagonistoren bat duela, ondoan, aurrera Sara. Unaz, Eixagirrerekin hau hemen, Unaz, zu kontatuko diguzo, ze mozko estropada gaurkoa? Bai, hola, salia ez dugu zon egin, baina lanak egin, da ondo aiaugea, aurrengo zeuga, da baginak egun, bueltatzen oso ondo ibiltze gehala, juten oso ondo, baina bueltatzen ikuste puntu bat gehiago dekaula, da hori ikusi da, azkenengo larguan, baina estropa bakarra da baindikan. Bihar beste borroka badago, baina nik uste dut Getariak hasiera bikaina mandiola denboraldiari, ez? TKE ligako denboraldi honi. Hori bai, hori ez da ezer esanik, hori oso ondo hasi gea, baina baindikan jarraipen eman berdu. Hau da eta 5. 8. baino. Aldan onduen eita. Eskerrik asko eta gozatu. Bai, eskerrik asko zara. Hau esepa, Unaz Eizagirreren hitzak eta iruditan gaurko estropadak utzi digun sailkapena. Urdaibai, 20 minutu eta 17 segundorekin lehenbiziko lekuan. Bigarren, Orio. Amaieran, 7 segundo terdi eskasera. Oriotarrak ondo, bigarren, azkeneko luze horretan. Hirugarren lekuan, horra Hondarribia, laugarren Donostiarra, ondoren Getaria Lekitarra, Ares Kaiku Zierbena, Ondarroa Santurtzi, eta kabo, eta iruditan, horra, sailkapen nagusia eta lider aldaketa. Orio lehenbiziko lekuan, Donostiarrarekin batera, 32 puntu, bandera bana, baina Orio gaur aurretik bukatu du, beraz, Ander Etxegoinek jantziko du Euskolabe Ligako mailota. Puntu bakarrera, hirugarren lekuan, Hondarribia 31. Urdaibai kolpea jo du, 30 punturekin laugarren jarri da, eta ondoren, argi, Getaria 5. postuan egonkortu da. 6. lekuan, Zierbena 17rekin. 7. Kaiku 16rekin, ondoren, Lekitarra, Santurtzi, Kabo, Ares eta Ondarroa, Lur Uribarren, besteak beste, gaurkoak utzi digu, lehenbiziko lau sailkatuak 2 puntutan. Bai, 2 puntutan eta gero laugarren dimezgarrenera, zati handitu hau ez. Horre 8 puntuko desberdintasun hau.
Eta Getaripe gaur golpe gogorra mondau, eta bueno, ikusi da, aber Villar zezkintxo eskuen. Aurrera zara, protagonista gehiagorekin. Iñaki Errasterekin nago hemen, bueno, Iñaki, gaurko estropadaren irakurketa. Bueno, gogorra oso berdinduta dola asuntua. Da, bueno, egite esan, emaitzakin oso guztua ez. Iruditzen zait, arraunian hain gaizkire ez zeulain, baina ikustea berdintasun handia dola, eta, bueno, gaur tandatikan 4-5 segundu gatu geha irabaztea, baina tartian are sartu zaigu, geok urrengo tandako Kaiku, Zierbenare zentesimakin, orduan segundu gutxitan talde asko, aurrenengoak ez da, minutu erdi inguru kenduigu, ezenet ez da esageratua, baina ikustea daun berdintasunakin, pixkatatzean gatu ezkeo, atzea eta, bueno, eta pixkat asmatzea niano, rekuperatzeko aukera egongo ala. Eskerrik asko, Iñaki, eta bihar beste borroka bat. Bale, bai, Bilarko hobeto gutean. Venga. Hori esek, Iñaki Errastiren hitzak, beno, ea oriotarrak mailota jasotzen ikusteko aukera badaukagun, Lur Uribarren, 2 minutu baino ez dauzkagu, horra, patroirik onenari, dagokion sailkapena, gaurko puntuak banatu ondoren, Etxegoien buruan 29rekin, ondoren Duarte eta Izagirre 27rekin, eta atzetik Gorkaran berri, Bizente Karpintero, Iñaki Goikoetxea eta Arkaitz Diaz. Lur Uribarren, eskatu nahi dizut, labur, gaur ikusi dugunaren balorazioa. Nire balorazio da estropada ederra, puntu dantzi egon dela, eta, bueno, olatukin gozatu egin dugu, da, bueno, aber Villar olako espetakulo ikusteko aukeri dugu. Eta besteak beste, lider aldaketa utzi dugu, horra, Ander Etxegoien, oriotarrak sailkapenaren buru geratu baitira, eta izan gogoan banderari begira, Urdaibaik markatu duela, denborarik onena, 7 segundo hori, 10 Hondarribiari, eta 15 Donostiarrari, eta 4 ontzi hauek izango ditugu bihar orezko txandan. Lur Uribarren, eskerrik asko, placer bat izan da guretzat, zu, hemen txekure ondoan, izatea, bihar ere, badakizu, itzordua, noiz daukasun, eskerrik asko, Lur. Eskerrik asko zuberi, ni asko kontatiarren, Ibon. Eta zuei ere, Euskal Telebistako arrautzaleok, eskerrik asko jarritako arreta guztiagatik, estropada dotoreak ikusi ditugu, Euskotren Ligakoa, Oriok irabazi du, Euskolabelekoa berriz, Bermeok, bihar, bigarren jardunaldia, Bandera, Zidade eta Koruña. Bitartean, ongi bizi eta gora traineru estropadak. Agur!